Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu alizateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zugan usteon dutenen babesa zarena. Zugabe ez da ezer sendorik, ez ezer santurik. Erakus ezaiguzu zure erruki handia. Zu gidari eta erakusle zaitugula, zuhurtasunez balia gaitezen lurreko gauzez, eta oraintxedanik betiko ondasunei itxatxirik bizi gaitezen. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jeremias profetaren liburutik. Jauna honela mintzatu zitzaidan, zoaz linuzko gerriko bat erostera, jantzi gerrian, baina ez sartu uretan. Erosi nuen gerrikoa, jaunak esan bezala, eta gerrian jantzi. Jaunak berriz ere hitz egin zidan eta esan, arrezazu, erosi, eta gerrian duzun gerrikoa. Zuti zaitez eta zoaz Eufrates ibaira, eta gorde ezazu hango arzulo batean. Joan nintzen beraz Eufrates ibaira jaunak esan zidan bezala, eta han gorde nuen. Egun askoren buruan jaunak esan zidan, zuti zaitez eta zoaz Eufrates ibaira, han gordetzeko esan nizun gerrikoa berriz hartzera. Joan nintzen Eufratesa zuloa egin eta hartu nuen gerrikoa, gordean nuen lekutik, usteldua zegoen eta etzen ezertarako gauza. Orduan jaunak hitz egin zidan eta esan, audio jaunak, horrela ustelduko dut Judaren arrokeria eta Jerusalenen arrokeria hundia. Herri gaizto hau nere hitzak entzun nahi ez dituena, bere bihotz gogorrari jarraitu eta beste jainko batzuen ondotik dabilena, hoien sarbitzari izateko eta hoiek gurtzeko ezertarako gauza ezten gerriko horren pareko egingo da. Gerrikoa gizonaren gerriari lotzen zaion bezala, hala lotu nuen nerekin Israelen eta Judaren etxe osoa. Dio jaunak, nere herri izan zitezen, nere omen, nere gorespen eta nere aintza, baina ez didate entzun. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guztiak egin alaitzu haren nahian, zoazte pozikaren gana, gora eta gora hari kanta, kanta jaunari lur guztiak egin alaitzu haren nahian. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek parabola hau esan zion jendeari, zeruetako erreinua, gizon batek bere soroan ereiten duen mostaza haziaren antzekoa da. Hazi guztietan txikiena da, baina hazten denean, beste barazki guztiak baino landare handiagoa gertatzen da. Eta zuhaitz egiten, etortzen dira txoriak, eta haren adarretan egiten dute kabia. Beste parabola bat esan zien, zeruetako erreinua orantzaren antzekoa da. Emakume batek hartu eta 3 lakari irinetan sartzen du, eta orantzak ore guztia arrotzen du. Guzti hauek parabolatan esaten zizkion jendeari, eta parabolari gabe ez zien hitz egiten profetak esana bete zedin. Parabolatan zabalduko dut nere ahoa, eta lurra lur denetik ezkutuan daudenak agertuko ditut. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna.
Atzokoan bezala, gaurkoan Jesusek zeruetako erreinua du aipagai, jainkoaren erreinua. Esan genezake bere predikazioaren helbururik nagusiena hoixe dela, jainkoaren erreinua aldarrikatzea. Guri ulertaraztea jangoikoa gurekin dagoela, gure egilea dela, gure jaun eta jabea dela, baino ez mundu hontako mentalidadearekin erregeak edo jaunak edo jabeak ulertzen ditugun bezala, baizik eta oso bestela. Eta nahi duela guregan, bai individualki, bai pertsonalki, bere erreinu hori ezarri, baino baita ere nahi du sozialki hala izan dadila ere. Bere maitasun, bere justizia, bere egian oinarritutako erreinua. Hain zuzen ere, hoixe da berak ekarri nahi diguna. Eta atzokoan bezala, atzo harri bitxia baldin bazan, gaur mostaza hazia da. Berak jartzen digun adibidea, berak jartzen digun eredua, baita ere mostaza hazia eta orantza. Gauza txikiak gero haundi bilakatzen direnak. Guk ulertzeko ere, ez degula, ez dakize, haunditasunetan bilatu behar jangoikoaren erreinua, baizik eta humiltasunean gauza txikietan hortxe arkituko degula. Berak ere, Jesusek bere ejempluarekin hoixe erakusten digu. Halako kobazulo pobre batean jaioz, bera jaiozan, halako toki pobre batean, abere artean, gero bizitu zen oso modu humilean lanen, zurgin bezala, San Joseri lagunduz, gero baita ere bere bizi publikoan ez zuen burua nun etzaterik. Hau da, ez zuen inongo tokirik, batetik bestera ibiltzen ziren, modu oso sentzillo eta pobrean. Eta azkenik bere eriotza baita ere ikusten dugu Jesus arantzazko koro bat buruan duela. Eta ez urrezkoa edo diamantezkoa, baizik eta Jesusek erakusten digu denean humiltasun hori eta hortan arkitu dezakegula erresago seguru asko autentizidadea. Bere haunditasuna ez dago kanpoko itxuran, ez dago azaleko itxuran, ez dago mundu honek ikusten dituen gauza liluragarrietan, baizik eta bere barne indarrean dago, egian, justizian, maitasunean. Hortxe dago, Jesusek bere mezuari ematen dion indarra eta bere erreinuak duena. Eskatzen diogu guk ere arkirezagula, gure borondate izan behar da, Jesus izan dadila jaun eta jabe toki guztietan, baino behintzat gure bihotzean, hortik hasi behar da jakina. Hoixe eskatzen diogu Jesusi izan dadila gure jaun eta gure jabea. Ama maite Maria, egiguzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Hoi, onartu jauna, zure esku zabaletik hartuta ekarri dizkizugun eskaintzak egizu misterio santu hauek zure graziaren indar eragileaz santu egin dezatela, oraingo gure bizitza eta gida gaitzatela betiko zorionera Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu jangoiko al guztidun beti ereko horri. Zure seme maitearen bitartez egin zenuen gizadia,
eta beraren bitartez berritu ere bai maintasunez. Hori dela eta, zuri eskerrak emateko diren guztiek sarbitzatzen zaituzte, salbatu guztiek goresten eta zure santuek bihotz batez bedeinkatzen. Horregatik guk ere, aingeru guztiekin batean, goresten zaitugu poz betean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi ardo hauek zure espiritu eixuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta liz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure ariskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen, jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna.
Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Eukaristiako sakramentu hartu dugu jauna, zure semearen nekaldi piztueren betiko oroigarri. Berak neurrigabeko maitasunez eman digun doai hau izan dakigula salbamenerako. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, hemen jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedinka zaitzatela jainko guztialdunak aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Kristorenak, Kristorenak gera, Kristorenak betiko izango gera. Kristorenak, Kristorenak gera, Kristorenak betiko izango gera. Kristorenak ziraden gure gurasuak, baita ere euskaldun benetakuak. Kristorenak ziraden gure gurasuak, baita ere euskaldun benetakuak. Kristorenak, Kristorenak gera, Kristorenak betiko izango gera.